Digestio aparatua, organoak eta funtzioak. Gizakiak, animaliek bezalaxe, elikatu beharra dauka bizirik iraungo badu. Jakiek ematen diote gure gorputzari mugitzeko, jolas egiteko, lanerako eta osasunari onik eusteko behar dituen beroa eta energia. Jaten dugun bakoitzean, ahoa sartzen dugun jakiak, ibilbide luze bati ekiten dio gure gorputzean zehar. Gure gorputz barrutik joaten da, eta ibilbide horretan gauz asko gertatzen dira janari hori geureganatu ahal izateko. Hori guztia gure digestio aparatuan gauzatzen da. Digestio aparatua organoz osatua dago. Honako hauek dira: ahoa, hestegorria, urdaila eta hestea. Ahotik sartzen dira janariak gorputzera. Aho barruan hortzak eta mihia daude. Ahoaren urrena 25 zentimetro inguru luzeko hodi bat dago, hestegorria edo esofagoa deitua, eta horren beste muturrean urdaila. Digestio aparatuko parterik zabalena da urdaila. Poltsa itxurakoa da, eta gihar asko ditu hormetan. Urdailaren ondoren beste hodi bat dator. Askoz luzeagoa, 7 metro eta erdi inguru luzekoa, hesteetaz ari gara hain zuzen ere. Hesteak bi parte nagusi ditu, heste meharra eta heste lodia, eta azken hori uzkian amaitzen da. Esandako organo horiek guztiak behar dira digestioa egiteko. Digestioari esker ateratzen du etekina gorputzak jakietatik. Nola egiten da digestioa? Digestioa ahoan bertan hasten da. Hortz eta aginez janaria mastekatzen denean, hau da, ahora sartu dena ebakitzen, txikitzen eta xehatzen denean. 3 hortz mota daude: ebakortzak, betortzak eta aginak. Eta bakoitzak bere funtzioa betetzen du jakiak irensten laguntzeko. Ebakortzek ebaki egiten dute, betortzek urratu edo tarratatu, eta aginek xeatu edo birrindu. Haurtxoek jaiotzean ez dute hortzik izaten, horregatik esnez soilik elika daitezke. Lehen hortzak 3 til 9 hilabete bitartean jaiotzen dira, eta esneko hortzak esaten zaie. Haurrak 5-6 urte dituenean esneko hortzak erortzen hasten dira, eta behin betikoak jaiotzen dira haien lekuan. Baina mastekatzekotan ez dira hortzak eta aginak lan egiten duten bakarrak. Mihia ere oso lagungarri da. Ahoan jakiak mugitzeko ez ezik, baita listuarekin ongi nahasteko ere. Ugaztunok mihian dugu dastamena. Janaria gozoa edo gazia iruditzen zaigunean, mihia da informazio hori ematen diguna. Ikusagun mihiaren ze partetan dauden kokatuak honako zapore hauek: gozoa, garratza, gazia eta mingotsa. Jakiak irensten ditugunean, hestegorritik igaro eta urdailera heltzen dira. Urdailean, urin gastrikoarekin nahasten da janaria, hau da, jakiak gehixeago desegiten laguntzen duen isurki batekin. Behin janaria urin gastrikoarekin nahastu denean, hestera pasatzen da. Hestean gauzatzen da digestioaren azken partea. Hor, gorputzarentzat baliagarri diren gaiak odolera igarrotzen dira, eta gainerakoak iraizkin bilakatu ondoren uzkitik egozten dira.